Domeiketako beharra urrengo gunean, hori zelan egiten zen, zelango beharra zen. Baie batu, piperra batu, tomati batu, dala kajatan ipini, bidamuden ipini, urrengo goizin kotxe garrera eta plazara. Plazan presizoa, plazan egote zara da, zuri inteston bat jatzun, saltzie, dana, iguale generoa eskazioa da, plazan, merketxoa pitezu, plazako tatimanik ibadagit. Horretarako balin behar da. Plazako tatimanik ibadagit. Ibilin beharrik. Bai, plazako badagit. Eta gero, danetarikoan, enten duen. Gu baiuk asko, orduen, eta gero zagarrabe bai, eta gero dana porrue, letxudie, tomatie, piperra, bainie, dana, eta gero joa behokik egin duzen, arrutze, eta danetariko aldan guztize. Bai. Eta diru erizete zan. Bai. Eta, klaro, plazatik diru ekartezen duen.